eta bukau da, 72. zinemaldia. Oin Querer serie osua ikusi behar dut, Ursalen. Aurreko urtetan esaten biltzena, ez? Gaur nekaut dena, gaur ez dakitzen bat ordin ditutelo. Aurten ez. Aurten lo desente hain naiz egiten, eta ez naiz hainbeste sesiotan lo gehatzen. Lo, ia inoiz naiz gehatzen. Baina bai, kostait izatela. Aurten segun zeu pelikulakin. Atzo, Coppolan pelikula horrekin. Ez dakit lo hartu nun, baina. Halau da Ruiz de Azua, eta Nagore Aramburu. Goizeko 8:30 sartzen naiz, eta ez dakit noiz erteten naizen, 12 eta pikon. Eta bihar ja bukaitea. Bihar azkeneko 2 pelikula dazket, eta gero ja bukadet, aurten goz. Eta esan die benez, oindiken ez datea zein dan aurtengo pelikula sorpresa, baino nire kontaktuek esate dibe Joker B izango gala. Pelikula sorpresa importante. A ber, gaur esan berdebe, bihar da. Gaur esan berdebe, bai. Aurten ez dakit zertan nahi bien, ez da bila bizatzen, baina nik uste, hori. Oio bestela, bihar bertan. Zinea sartzegea, Victoria Eugenia, lehenengo aldiz aurten. Eta, venga, ze pelikula da? Aztea pelikulie Warner Bros. Joker Bros. Querer ikusiak, eta asko gustatzat. 4 kapitulo dien, nik uste nun 5-6 izango zirela, genero violentzia kasu bat, eskondutako pareja baten. Bai, 10 urte damazkio ja eskonduta, baino egun baten ja erabakitzeu Nagore Aramburu, nahiko dala, ja dela denbora asko hau sufritzen, eta, denuntziatea putea, eta hortik aurrea, ja azteie, gauza pasatzen ze, familiek, batzuk ez oso ondo ikusten, beste batzuk ez dira ulertzen zaidan pasatzen, zebait egun hau, batzuk ez dira sinisten. Orduan hor da, serion dago konfliktue, 4 kapitulo bakarrik, eta oso errez ikustea, oso errez alagudak niretzako, dakeun zuzendaietatik, zuzendai berria gutatik, nik uste tonenetako dela, imagena emate jon dinamismo hori eta elegantzi hori gutxik lortze be. Ze plano bakoitze oso ondo jarrita dago, oso fotografionak eta aktorieke sekuleko lana ite hemen. Ja, esan digu bezain da, zinemaldiko pelikula sorpresa. Eta sorpresa gutxi, ze Joker B izangoa, Joker Jolly on Deus, Falling Deus. Eta, bihar goizeko 8:30 Victoria Eugenia. Horreko apukauko zan, Mikel Bernardeu, hori pasatu ontxe, eta beste aktore batzuk bai. Zankizun da hor neska, argazki da. Ni hemen da nina. Nik ezin dut fan bat izan. Jake denborinaken, liburu den da batean ju naiz, eta liburu bat erosiet. Azken denbori zezertan gaztau berda,
eta lehenguen Dracula eta Nosferatu pelikulatan hain zen ginen. Zea bat iten, maratoi bat, eta... Bueno, Draculan liburu erosiet. Betuko aldet? Ez dakit. Eta oin, Sorrentino, horti dizkuen, eta ez ikuste zuen. Puru bat erretzen, ezin dura oso ondo ibili. Eta, bueno, hemen, behan pelikuli hemendik, bi jarruztak dira. Eta on Gia Coppolan pelikula ikusten. Pamela Andersonekin. Bueno, a ver, ordu berri baten ikuste dugu pelikulie. Aurten zinemaldira Coppola asko torri da, bai Coppola aita, Coppola... Gia Coppola zer da? Ez Gia Coppola da, osea, Coppola bere atxitxe da. Wow! Nahi ez ditola ilusio onduki. Personalki, ez gustau. Gero badago jendie, itxinetena gustazakola. Ez aktuazioek, ez gioiez, visualki nola ikustean pelikulie, baino. Bueno, igual beste atzu, bai. Gia Coppolak aurretik nintzun beste pelikula bat Andrew Garfieldekin. Andrew Garfield justu hemen dagoela, hoi nintu behan pelikula berri ikustea. Eta ure bai gustazitela. Influencer o lako zuz esan. Barekia esan nahaztuta nabil, ze ez dakit gustau zaten eo ez. Oin pentsatzen pizke eta prentxaurrekoanen da, igual esan detena baino gehiago gustazat. Baina ez dakit. Eta hemen ez dakit oin zer da hon, ze jende asko da, eta alfombra gorria jarriko da. Querer, igual, zer lagun bat hori ikustazikuen oin, niko ezin ikusiat. Zeratik hainbeste bulla, eliteko aktore bat dalako. Eliteko aktore bat dago, Bernardo hau. Ordo, jendie, zoraitzea. We live in time. Oso ona. Oso ona. Haure zertaz digue? Haure eriotan inguruen gutxu gara bera. Maitasune, eriotza, haurdunaldile, umiek eukitzie, gero montajie, nola da estruktura eta pelikulia. Hasieran aztegea puntu baten, historiko puntu baten, da gero atzea jutegea, da gero aurrea. Ez dizu inoiz esaten nuntzauden, eta zu situa bertzea. Eta hori asko gustazat, eta aktoriek, Florence Pugh eta Andrew Garfield oso ondo daude. Eta hori, gioi ere asko gustazat, dana, jodea, izie ez da gelditzen, Dios, ze gustuan ikun. Eta bihar, azteko lehenengo pelikula, Joker 2. Oin seguruna etxin berrize ikusiko lehena. Igual, ordu batien bukatzet, baina, bueno, merezi du. Beraz, bihar ikustegia bertzen moz da on Joker.